Zementuaren, zu hiru alderdion zementuaren aldekotasuna oso ezaguna da. Eta arrazoiak nik uste dut jendarte guztiak ezagutzen dituela. Jendarte guztiak ezagutzen dituela. Errealitate empirikoa terkoa da, eta hor daude, azpiegitura gu egon gara en el no, eta zuek egon zarete en el sí a la Supersur, una ruina de proyecto, en el sí al superpuerto de Pasaia, que ha sido otra ruina de proyecto, en el sí a la ampliación del puerto de Pasaia, que tampoco tiene la demanda prevista, metroarekin gauza bera ikusiko dugu, zer esanik ez, erraustegiarekin, ja gaindimentzionatu dagoela, hasi baino lehenago, eta abar, luze bat. Nik datu bat emango dizuet, gobernuen funtzionatzeko eraren inguruan. Eta Gipuzkoako adibidea jarriko dizkizut beitu. Ni iritsi nintzenean diputaziora, rotonda guztiek, Gipuzkoako rotonda guztiek, eta horietako bakoitzak, €1.000.000 baino gehiagoko kostua zeukan. Gu iritsi ginenean, rotonda guztiak, €500.000 berako kostua zeukaten. Esango didazu, gestio txarra ote den, edo zer dan egiten duguna, zer dan egiten duguna. Ingenieruak eta teknikoak oso ondo dauz egotia, eta beraiek dituzte trazatuak egiteko, eta marrak egiteko, eta planuak egiteko gaitasunak. Baina horren gainetik egon behar da politikoa diru publikoaren kudeaketa txukuna egiten. Eta diru publikoaren kudeaketa txukuna egitea da austeroa izatea politikak egiten, da efikazia eta eraginkortasuna bilatzea eta onura soziala bilatzea. Eta hori bost. Ze inporta zaiguna da obra hundiak egin, proiektatu eta esleitzea. Eta gero erabilera, gerokoak. Baina behin eginda eta diru guztia xaututa, gero ja, inork ez digu ezer esaten, ezta? Supersurrarekin zer egiten ari zarete? Bidegirekin egin behar izan genuen lana atakasail horretatik ateratzeko, ni bakarri dakit. Zezue desde luego ez dakizute. Ni repajolera idea. Superportuaren eskerrak, sensatez pixka sartu zela, Ana Oregi sartu zenean kontseilari gisa, eta erabaki zela proiektu hori bertan bera geratzea. Eta proiektu hori bertan bera geratu zen, Madrilek ez eukalako dirurik. Eta nik uste dut, eta ez dakite pitoniza moduan arrakasta izango dudan edo ez, baina atxeterako ez dagoela dirurik. Eta horregatik ez dago adostasunik Madrid eta lakuaren artean, ze Madrilek ez du merkantzien garraioa bideratu nahi. Orduan, AHT-ren proiektua ez baldin bada garraiorako bideratzen, Variante Sur ferroviariaren proiektuak zer zentzu dauka horrekin lotuta. Variante Sur ferroviariaren aurkanago, nik ez dut olakorik esan. Proiektu honen aurkanago. Ez dut uste proiektu beharrezkoa denik. Ez dut uste beharrezkoa denik 453 milioi gastatzea, supuestamente, garraio trafikoak bideratzeko 120% arrakasta maksimo batekin. Oraindikan bigarren zatia egiteke dagoenean, ez dakigunean zer gertatuko den, nik ez dut baiezko zuririk ematen, baiezko inkondizionalik ematen. Are gutxiago diru publiko kantitate haundi horietaz hitz egiten baldin bagabiltza. Eta komeniko litzateke zue guztiok ere, ideia berdinak aplikatzea, eta seriotasun berdinarekin eta erantzukizun berdinarekin jokatzea. Ze orduan, diru publikoaren xauketa ez litzateke izango gaur egun dena. Nik uste dut, planteatzen ari garenean mota honetako azpiegiturak, egin behar duguna da, geratu, azpiegitura horiek ondo planteatu, ikusi ze demanda dagoen, ze eskari dagoen, ze eskariaren elementua ez dugu maigainean jartzen, eta jartzen dugunean, eta teknikoa jartzen ditugunean, askotan ere badakigu zenolako prospekzio positiboak egiten diren, handik urte batzuetara ebaluatzen direnean, inoiz betetzen ez direnak, zenik oraindik ez dute ezagutzen un estudio de demanda que se haya cumplido. Ez dute ezagutzen. Ez dute ezagutzen bakar bat, ni ez naiz izango Lola pitoniza, baina beste asko ere, estudioak dituztenak eta teknikoki onak direnak horretan, oiek ere ez da, porque nunca se ha cumplido. Oraindik ikustekenago el estudio de demanda de Gasco del metro de Donostialdea, ze puntutaraino beteko den. Si va a tener tantos viajeros, como decía Gasco y sus estudios de demanda. Ikusiko dugu, Supersurraren demanda estudioak zer esate zuen, zein zen bidegiren plan ekonomiko-finantzieroa, zein den Gipuzkoako erraustegiaren plan ekonomiko-finantzieroa, zein izango den, eramango den tona kopurua erraustegi horretara. Horren arabera egindako planifikazioa PEF famatu horiek ea zenola reproduzitzen diren. Seriotasun gehiago behar dugu, badaude alternatibak. Eta alternatiba dira pasaguneak kentzea eta zaraten arazoari konponbide bat ematea. Alternatiba da herritarrekin hitz egitea, alternatiba da udalekin hitz egitea eta guztion artean soluzio politikoak bideratzea, alik eta diru kantitate txikienarekin, alik eta inbertsio txikienarekin, alik eta soluzio bide handiena bilatzeko. Errentagarritasun soziala deitzen zaio. Badago teknika bat, zientifikoa dena, hori aztertzen duena, eta hori egin daiteke borondate politikoa baldin badago. Borondatea zementuan inbertitzen jarraitzea baldin bada, modelo aitu horretan jarraitzea baldin bada, orduan ez gara konponbidetara iritsiko. Eskerrik asko.